Eta orain neotia lortzen zunin, agian gertak izuke, bale, ja orain noz, eta guan, zein dut, nolen beut, zer da, orain noz, postik no, gustua no, eta, ja, hor hasten da netzat, guk euki genezaken altxorretako bat, eta zein da, bueno, nonbait guk aukeratu omen dugu gure izena, gauza batzuk oroitzeko guri buruz. Nire izena Urko da, eta nik lagun Urkoan esan nahi ulertuko zu noski, onduan dona, arekin kontatu zenezakena, laguntzeko preste oten den, eta bar. Bueno, nik ez baut oien, ena ongi moldatzen, hoi bat. Bi, zu garai konkreto batin jaioza, osea, egun zehatz batin jaioza, egun, hilabete, urte zehatz batin. Aukera dakazu numerologia bidez, numerologia pitagorikoa edo maiana edo naizuna, behitu, jakin zuri buruz, ze horrek launduko dizu orainan zein, orainan erneon, bai erneon oso ongito, nio zure doaiak eta zure aholkunik ez baituzu ezautzen, orainak eta espistatu ingo zaio. Bitartin, zure aholgunik eta zure indargunik izautzen baituzu, orainan konturatu ingoza beste leku batetik, guandik sakonagoa den leku batetikan. Hoi da, proposatzen dena. Bueno, aipatu bezala, zure izenak esan nahi badu, esan nahi horrela onduko dizu, zer dakazuniteko edo zerta etorri zan honea, ze badirudik gehienak behintzat, zeregin batea etorri gala. Bakotxa, bere zereginea batzuk, bueno, konpartitzea agian, beste batzuk, ez dakit, zu zerta etorri za, denetik ando, nik badakit neria, eta nik konpartitzea dut hemen neria. Nik nola bizitzauten eta nondik bizitzauten. Izenan esan nahia bat, zure karta astrala intzen ezake, jakiteko hainbat informazio zuri buruz, interneten dakazu hau dena doainik ando, sartu eta ikusi. Zure numerologia aipatu dut, numerologia non zure konsonantin bidez, zure bokalan bidez, tabar, informazio pila jasoko zu zuri buruzkoa. Eta laundoko dizu. Beti ez dizu grazi egingo, beti ez. Bino, laundoko dizu. Zer gehiago? Eneagrama. Zure biorrenuk. Osea, informazio iturri pila bat juzu non laundoko dizuten zu gehiago ezautzen. Eta zuk zure burua ezautzia zutzako altxor bada. Beti. Geo, behin zure burua ezaututa, zure buruak eskatzen bani badu, lasaitasuna, orduan konturatuko za, lasai zaudenin, eta lasaitasuna bilatzen zunin, ongi zaudela. Zure buruak eskatzen baizu, nire kasu bezala adibidez, konpartitzia, bideratuko dut, nire lanpostuk izan berko dut zehozte edo nisa edogona konpartitzeko zehozte izatia. Bat, konpartitze hortan nik informazioa hartu dut, ikaragarri kuriosoana, ikaragarrizko jakin minadak, eta hor, hola, no? Era bat ikastaruk eta informazioa bildu eta ohartu gauzataz, hoi bai, hirugarren dimensioko gauzak ez zaizki gehiegi interesatzen. Interesatzen zaidana benetan da, onduan nozen persona horrekin barrutikan konpartitzia. Onduan nozen izaki horrekin benetako harreman bat eukitzia. Aixaleko harremanak eukitut pila bat, ez du gehiago nahi, du bakar baten egia. Hoi da, zuk zure burua ezautzin onura eta desbentajatako bat. Ze ondokoare konturatu ingo da, ondokoa konturatu ingo da, zu sakontzia bilatzen zula, eta batzutan inkomodo xamarra da. Bai, badakit. Zer gehiago, zure izakera baldin bada, badibidez, urduritasuna gustatzen bazaizu. Hora adibide bat. Ni nahi pakia eta lasaitasuna, urduritasuna gustatzen bazaizu, bideratu zure lanpostua, zure zereginak, zure afiziuk, bideratu horta, eta orduan zure harima post-postik egongo dazukin, eta zu biziko za gustoa bizitza hontan. Eta zu gustoa zautenin dena dihu, aixa dihu, edo aixago behintzat. Hori da proposamena. Zue burua ezautu, eta zue buruakin edo zu benetan zan horrekin koherentzian don hoi in.